adizunekin ezin dugu lehiakor izan. Oraintxe ere, erdia sobra daude, inork ez ditu erabiltzen, ez ditu erabiliko, beste erdiak gaizki erabiltzen dira, eta ondo erabiltzen diren artean ere, ba, aditza, ba, erosio, etengabean doa. Erabileran, izkera nahizta idazten korrazio batera iritsi. Hor, problema handia dugu aditzarekin. Erraz, edo errazteko, edo zail aditz beharruzko horrekin. Beste gauza bat, laburtu. Evidentzia da, laburtu egin behar dela. Orduan, nik evidentzia hori justifikatzen dut, hizkuntzak lehiakor badenean, hau da, hizkuntza indartsu edo potente batek, behar dituela eta dituela eremu asko laburra izan beharrekoak nahi eta ez. Dor, aipatzen ditut, aipat arlo. Horretan ibili ez dana, ez da konturatzen. Ez guk hitz egiteko denbora, ez. Baina, haizu, zuk aurrean dagoazunean, titular bat jarri beharrean, jarri behar duzunean, lehiotxu bat ematen dizu, eta antxe sartu behar duzu. Edo argazki baten oinean, antxe sartu behar duzu. Edo kanta bat egiten duzunean, nota, nota kopuru jakin badago. Edo bertso egiten duzunean, ba, silaba kopuru jakin badago. Edo publizitate egiten duzunean, ba, oso laburrak izan behar dira. Edo eslogan bat egin behar duzunean, laburra. Edo kale hizkuntza guztia, idatzi eta ikusten duen guztia, laburra izan behar du. Oda, beste gure inguruko hizkuntza handi horiek, nola egiten duten, ba, gutxidura bera horra. Orduan, zer aurkitzen dugu? Gehien gehienean, aditza aurkitzen dugu hor. Aditzak jaten digu espazio handia. Ez da estetika kontua bakarrik. Orduan, evidentzia hori da, aditza egin behar, erraztu eta laburtu. Trinkoak hor daude, daudenak erabili egin behar dira, ez oraindik doan gainbeheran joaten utzi, eta gero, analogiaz, pixkanaka, ba, bideo hori zabaldu zuen.